Duela bi eguneko ametxiak eraitxiak, Lutoz Gasteiz langileok, katedrala probintziak, sarraskiaren ondoren, zepa perdu justiziak, istilu gisa zabaldu, baldin badu notiziak. Soilik gogoratzen ditut, gasa beldurra luiziak, ta lagunaren gorpua, alde eginik biziak, pentsatze hutsak estutzen, dizkitu kabilitxiak, zergatik daude hiletan, erail zuten poliziak. Institutura gatoz gaur, batzuk bakarrik paseko, laster manira baikoaz, 3 edo 4 klaseko, 5 hamarkada pasata, jarraitzen dugu antzeko, interesik ez omen da, errudunak epaitzeko. Erregimenak jarraitzen, baitu hemen intrintxeko, eta gu ez gaudenez prest, gure memoria galtzeko. Ongi lotuak askatu, sare berriak lotzeko, arrazoi aski daukagu, borrokatzen jarraitzeko. 100. urte hurrena, dakar Goizaldeko intzak, 6 alde egin zutela, kapitalak armagintzak, balioa ordezkatzen, du gaur zaintzaren joskintzak, apurtzen ehuntzen gabiltza, gure gizarteko mintzak. Horregatik ez ditzagun, eten borrokaren printzak, ezin da inoiz ezer jo, emantzat edo jakintzat, auzi berrien aurrean, zein dira gure ekintzak, mundu berri batentzako, nola eraiki baldintzak.